Eibarko Udal Euskaltegian 2019-20 ikasturterako matrikulazio epea zabalik dago. 1985ean sortuta, Euskaltegiak 35 urte bete ditu eibartarron belaunaldi askori euskara irakasten. Helburua ez da aldatu urte guzti hauetan, eibartarron euskalduntzea eta alfabetatzea. 35. urteurrena ospatzeko, Udal Euskaltegiak hainbat ekitaldi antolatu ditu ikasturte honetan zehar. 35 urteurreneko lehenengo ekitaldia urriaren 8an egingo dugu, hemen portaleko areto nagusian, arratsaldeko 7etan izango da, eta bertan edukiko ditugu Miguel de los Toyos, Eibarko alkatia, Patxi Lejardi, euskara batzorde burua, eta abeko zuzendari nagusia, Jokin Azkue, abeko zuzendaritza. Ekitaldia serio egia eta izan ez dadin, pentsatu dugu edo gomidatu dugu Beatriz Egiazabal, hori klaun eta aktore lanetan aritzen da, eta bakarrizketa bat eskainiko diogu, pixkat egun honetarako propio edo prestatutako bakarrizketa bat, umore ikutua edo umore puntua emateko ekitaldiari. Gero, ikasturtean zehar, hainbat ekitaldi ere egingo ditugu. Euskararekin matz egin gurekin bat leloa aukeratu da aurtengo kanpainarako. Mezu zuzena da, euskararekin bat egitera, euskaraz bizitzera eta euskara biziaraztera deitzeko pentsatuta. 35 urte hauetan zehar, milaka eibartar pasatu dira Udal Euskaltegitik. 80. hamarkadaren erdialdetik gaur egunera, ikaslearen profila eta matrikulatzeko arrazoiak nabarmenki aldatu dira. 35 urtean gauzak asko aldatu dira, ikasle tipologia desente aldatu da. Lehengo ikasleak gehienak izaten ziren gurasoak, etxeko euskera zeukatenak, eta euskera batua ikastera, alfabetatzera etortzen zirenak. Gero irakasle jendea ere bai, irakasle asko zauden, tituluak ateratzera, beran maila hobetzera etortzen zirenak, eta gero baita beharginak, langileak eta ilarratik euskaltegira etortzen zirenak. Nik magisteritza egin nuen eta ikasten ari nintzen bitartean euskerarekin hasi nintzen, Eibarko Udal Euskaltegian. Momentu hartan euskaltegia Eibarko Txikito kalean zegoen, eta ni 4. urratzean hasi nintzen, uste dut Jonekin hasi nintzela, eta oso gustora ibili nintzen. Magisteritza bukatu nuenean, barnetegi batera jo nintzen. 2 kurtso egin nituenan, eta bueltan berriro Eibarko Euskaltegira. Egatera nuen, eta Eibarko ikastetxe batetik deitu zidaten, begirale moduan lan egiteko. Han 3 urte ibili nintzen lanian, eta momentu hartan Euskaltegitik deitu zidaten lan egiteko, Eibarko Udal Euskaltegitik. Lanian hasi nintzen, eta hortikan aurrera, hainbat euskaltegitan ibili naiz, Bergaran, Ermoan, Deban. 16-17 urtekin euskara ikasten hasi nintzen. Garai hartan euskaltegia Txontxazelain zegoen, eta han 2 urte egin nuen. Gero Untzagara joan ginen, eta beste urte pare bat egon nintzenan. Untzagan 6. urratsa amaitu nuen. Baina ikasketengatik euskara alde batera utzi behar izan nuen. Orain ama naiz, eta nire seme-alabak dana euskara ikasten ari dira. Euskara ikasten ari dira. Etxeko lanekin laguntzen diet. Horrek euskara ikasteko gogoa sortu zidan. Eta horregatik, iaz, berriz izena eman nuen euskaltegian. Orain arte gertatu den bezala, Udal Euskaltegiak eskaintza zabala dauka. Euskalduntze eta alfabetatze ikastaroak, autoikaskuntza, azterketetarako prestaketa eta ikastaro aurreratuak. Gainera, titulu ofizialak lortzeko aukera eskaintzen du ere. Klaseak taldeka izaten dira, baina tutoretza zerbitzu ere badago ikasleen beharrei erantzuteko. Eibarko Udal Euskaltegian irailaren 25 arte daukagu epea zabalik. Kurtso honetan 35 urte egingo ditu, eta horregaitik hainbat eta hainbat ekitaldi izango dira urteen zehar. Ordutegia zabala da goizeko 8 gabeko 9 arte. Euskaltegiak diru laguntzak eskaintzen ditu Eibarren erroldatutako ikasleentzat. Aurreko ikasturtean asistentzia ona izan dutenek 120% deskontua izango dute. Jubilatuek, gurasoek, merkatariek, ostalariek, ikasleek eta euskara plana duten enpresen langileek 150%. Eta DBE edo DBL jasotzen duten ikasleek 175%. Matrikula portaleako 2. pisuan egin daiteke iraila arte. Zatoz Euskaltegira.
Euskararekin bat.